Kaixo, gaur hemen gaude kontuketa komeriekeko gure laukotie, eta hainbeste denboran ondoren plazien inaugurazioekin hasiko gea. Plazerra udakeu eta jazta, uixo. Nen! Bukauta aldo? Hindi pintatzen ari, Bueno. Moztu zentia, bezala ez da, Ja. Bravo! Yes. Eharra tokaziok. Gutxi genez lana tokazik eta lanea jomerko jau. Ega. Ia ba, tipitapa. Dios, lata eharra ematei bek. Makala egia lata. Da, porai. Meriendatzen etxik. Bueno, politxak heldu bala ematei eta. Venga, oin plaza berdura, lanea. Rebeka, hemen Santillo kalein ikusi zaitugu beste merkatari asko nartien. Hilabete askotan da, ze suposau duzuentzako plazatik honea etortzi? Hemen gaizki gondea. Jendea ez daki oso ondo nun dago plazan, batzuk gaude leku batetan, besteak hemen, besteak beste lekutan, eta plaza egon behar da dena zentralizatuta. Eta horrela ezin da saltzen oso ondo. Orduan hobeto izango da hor plazara berriro, dena zentralizatua egongo da eta merkatutarako eta jendetarako hobeto da horrela egotea. Eta orduan nahi dugu jun Laister eta horra gotegun bai. Gotegun toke finalak emango bizko, orduan jaerako ideala. Hori faltak gindi hartzea, ez? Bizi bai. Baina guke gaztie, bere tokie. Juergan da. Beste galderatxo bat, aldapi ez egin ditzen. Aldapan goiti bera igual, bai. Peligroso ditu, aldapan. Peligroso ditu. Donde esté... Juergan, ez? Bai. Juergan da, bai. Bai, ez da geneko. Dana lixo zuen leku baten betire, Bai, ez da. Hori da. A ber, Ignacio, hemen plazatik honea pasatziek ze suposau duzuentzako? Gutzat, arrebeskai bat. Zeratik, jendia ez apeatzen. Jendia ez basaki gutxora zein, baina nun gauzen ez. Eta honu jendia bizet trastorneetea. Tokiti alda esko, jendia trastorneetea. Eta hori salmentatan da notau da? Bai, karo, noski. Bai, baina, bueno, gero egualdian berane asko ditu, baina bai. Baina da, zatitute, batzuk hemen, beste atzugan, eta hor hori ditu dana puzkau. Bueno, igual batzuk etorria eta, parece que igual hemen dago gauza berri bat edo igual merkatu berri bat, baina ezkegea berdinekoa, baina beste lekutan. Entonces, igual batzuk bai esaten dute, pues hemen dago berria, baina ez. Eta amaz hemen egon gaia 10 hilabete edo hemen, eta gaude bai, nahi dugu, baina, porque notatu egin dugu... Guzien altzazu behar. Guzia, bai, porque kajatan egiterakoan izan da, bai. Algo nabari da oso guretzako gutxien. Zorontza irutzaizu plazako diseinu berrieta. Nola geratzen nahi da? Hori, iguala. Ni izan da lurra aldauta eskairari artea eta bestela gainuntzin, porque ni betzatzen uste, kiosku iguala ondillo, kiosku itutzat iguala da, ez? Aldapaiko ez aldake. Aldapi kristona. Lehen aldapi bat zoa, baina hori ditzute ondilloa gela. Zue esaldizu hori den.
Nik zogamuturin zezenaik egeko, ez datoz zartzie. Da jendire, beti horara. Alberto, zer utzizazu Azpeitiko plaza berrine? Oso lehantie. Bai? Bai. Lehenoko baino eharro. Asko zeharro. Bai, kotxe gabe da beto. Hori kotxeaguenak, hori hori izango hola. Baina, netzako kotxipea hobeto. Beste itxura da. Beste itxure bat. Da, kioskue egin due oso eleantie. Kiosku izer derijotzozu. Kioskue nik... Kiosku zer utzizazu? Amok probilo asko. Ni bandane ondago naiz da hor askotan joet kioskortan. Lehenko kioskuen. Hoi nik uste bandi berriz horrea bueltan erdula, kontziertu ematea. Baldi maite, bestela Hau bandagu da, ozak. alperide hori. Claro. Osea, hotza da hola eta zanarustinea, ez. Alberto, gu firma jasoko ditugu, kontziertuek kioskun izeteko. Nik egiten aziten nuke kiosku bat ezin, o kiosku egon join, ja kontzertuketak aprobetxetan. Karpi mundu horrein zen gabe. Hoxe, joita karpiei, o karpi antola, eta atzien kiosku aprobetxo behi bat. Eta zuek ustez igual pixkat ez nirela da hola plaza. Bai, pixka bai. Patinetan ikasten bat da. Patinetan, komerikek. Patinetan koxkak eba daude pixkat. Osa, ez debe lixo ere egin, nola ino pixketak egin, abi hoiekin. Gero, ez da egin zerrekin tapatu, Nik uste marmina batek alberi pila horrela egin. Gero, Hemen aigea plaziatik galdera egiten, zurire ingoizu galderie. Zer irutu zatzu plazia? Lenoaino beto. Lenoaino beto? Zeba? Lenoa eskitu lako. Ez da iba. Ah, bale. Hain kuriosi bo. Bueno, Iñaki, zer irutu zaik gure Azpeitiko plaza berrile? Fenomenala. Fenomenala? Oso erra. Baina oten bazko haitu batzen. Bai, ez? Jole. Bueno, egunero oten hau hemen. Beileta. Ik obra danan, evoluzioa biziko. Bueno, amengo hautze, amengo... Arliek, zetzostek, normalak, Bai. Eta egunero arei baitzen pasatzeia, baina orduek, Ardi baitzen, baina normal, ez ondo indekuek. Eta alare zenbat hautz. Hautze, gainezka. Baina zenbat ebaik eta... Besteat entenditzen hori, bestela ondo haitu ga. Bai. Oso ondo. Zer utzizazu Azpeitiko plaza berrile? Politia erakoa. Itzein, Bai. Ez daude bekaute. Politia erakoa. Askarra egiten, nointzet. aldago genino, eurile iteuninoen bezala, ez aldagor piztina ato sortuko. Eba. Azpeitiko ondartza berrile. Baina hor behien zehatzopa. Alkantari. Areakun goeko nute. Zuzena hon baliz behi, hola zuzena hon baliz gera ingo baino hori. Ez zitik irutzen, Claro. Berbenir erderaz. Unai, zer irutzen zaik Azpeitiko plaza berrile? Aldapa bera geldu dela. Aldapa bera? Bai. Antes zer ezaguik izateko? Bueno, politia, zabala, guain, etxekia da, peatonal otean. Zuk ustez igual peligroso izateak la pasea honek. Ez, hombre, bizikletak inda askaxama egibiltzeiala hori bai. Jubilago entzakota, omenek... Ez, nire ustetan ez. Igual gaztien aizelako handikan ez peligro hori guztan. Igual zapatu gauetan ibiltzeien, kuergistantzako, igual hori entzako, igual... Hori uste beste gauza batzun ondo hori juat izateak gala. Bai, aldapa baino gehiago. Eta kioskue, zer irutzen zaik? Dotoria, zabalo. Zetxenak eta ikusteko hobeto. Bai, anar? Guztua. Eta plaza berdurien? Plaza berdura naiz. Estankaute dago. Bai, pixi bai ez. Bueno, haidie. Hori dago, maz estankau, Plaza berdura naiz. Punein, zautik nik, hause, nik hau matxet. Kioskue. Orduan, plazako aldapie zer utzi zaizu, Lenoaino gutxi notatzea, behintzat. Bai, baja ebe behintzeta. Gutxi notatzea. Gehiago notatzea. Baitzea! Eta aldapiek zera plaziena? Aldapie? Bueno, Aldapatxu izuzte hola. zena ez ube. Udentzako, ez da? Udentzako izango da, goitu bera juteko. Goiti bera. Beti gora ez da, etortzen da.
Orduan hau ez da inundako. Zuei ez dirutzen hor, plazako aldapa hortan, mendiko espedizio egiten aztie, ez tala izango ideia ona. Xoxotean joio berrik ez, izerdi pixke botatzeko? Eperranien kampamento base ingo deu. Hori da, eta gero bestia fideon. Jarriko jau? Eta txak, pioletakin. Txak! Aizue, imaginatzea aldezu ezen pasauko litzaken umiak hemen balotekin jolazin hasi ezke. Zogen aldapan, jata baloidanak goitibera. Bai, Montel. Goitibera. Mario Brosen bezala. Zer pasako zen bat eman bizikletan goiak apungo bali mazan? Hankaderrak. Bat emate bultze derra atzetik. Hankapelota ederrak ingo. Espinina jun berrik ez. Hoxe, beha, oi, Oin olako aldapiekin da, egun oso ejerzizio duten pasako jau. motel. Bai. Ik ez alban esan ogilek potol dute ziala. Potol duteik, eta hori nire teoria mantentzen jate, Xanti. Ogilek ez dikela potoltzen, aztetiko panaderuek azarrezare gurekin. Unai, ez diat izenek esango, baina aztetiko panaderuei barkamena. Jan ogile! Jantzazue ogile lasai, ez duta potoltzen. Hemen topade guana, xiriagonia zartu gara zen hemen. Infragantia da. Aigea plazien inguruko kalderak eta egiten da. Zer utzatzu plazien? Nahi ondo. Plaza barria. Ondo. Ondo. Bai, hasi eran, kioskokin jontzian bere dudako, nekin. Guai, huez, eta guen bizartik ikusiek, ondoko politia daula. Beretzako mereztu dukena kiosko. Politia gero da plazien. Orduan, kioskuen inguruen katalogo bat indeu, eta hasi behar dut Torre Eiffelak saltzeitu dela txikilek. Subenirre. Hola, kiosko txikilek saltzen hasi behar deu. Subenirre. Jendi errealatzeko eta etxin jartzeko eta hola. Zer utzizazu? Ondo. Bai, ez? Donostiko kontxago barandili bezala. Bai, hola, azpetiko irudi bat, errealatzeko eta... Betiko... Kampo dukuk etortzienin, loiolako txino horiek eta horiek erosteko. Vale. Camino inaziano horrekin da bain. Ideia hona irutzen zu, sustako dugu hau. Bai. Kiosko txuena. Edoziko atzen nukezuk bat. Hau gero, izangoa omenalditan emateko baginat, zera... Eta zema balio 10 euro? Hamdilek 10, txikilek 5. Nik hamdilek hori. Prozesuen haidie, oindiken... Oindiken hori... Estudiatzen. Estudiatzen. Oin ingenieru. Katalogue pentsatu bitie, katalogo bat... Torre Eiffel txikilek saltzen dituen bezala Parisema, kiosko txikilek. Saltzen hasiko zuen etxin bat dago kontxako barandik. Leheno esaten nahi nintzena, hori zeiru zuzazue, baina zuen etxin bat dago kontxako barandili, Ez. Kan nehin ez, nazi diria etxin bat garritzen. Gideu, kioskue bultzada bat emateko, ingo ditugula olako kioskuek saltzen jarri. En plan, souvenir. Como Donostiaren Bailera... Hori izan denik, barandili bezala. Barandileko pusketa bat bezala. Politia da. Gipuzkoar ororen etxien, egon olako bat lehizte. Hori da, hori azpeitiarrek esango ebe, bueno. Azpeitiarrek. Politia. Hori eta asunto hori zatzeko. Bueno, herriko gauzek zein berda. Buntzat. Gabitz galdetzen, gure ustaileko bide jontan, Azpeitiko plaza berriei buruz. Bai. Zer irutzen zu, Azpeitiko plaza berrile. Oso darra. Bai? Lehenoku baino edarrogue? Ba, lagalekoa. Hombre, baldozite finit eta leheno ez zaukuen, ez? Ez, leheno dana... Leheno zeuen dana destarta laude. Pusketien da, pusketien. Berra bazun, ez? Bai. Azpeitiarra iteko hori bat da. Kiosko zer ditzazu. Oi, arra. Bai, ez Haundillo berrile... Oin behitzet, hanbarrun ez du urikingo, lehen kanpu mezela seitezun da. Egile hori ne? Hori egile. Hori holaxe da. Xantik hori sufrimen du. Nik juten itzen, karnavaletan umikin de kanpu baino urike joitezun barrun. Aia,
lehenengo kioskuek peni mate egun. Bai. Orduan, pentsa dugu lehenengo kioskue, rekuperatzea jungea, eta horko harrilek eta pusketak banaka saltzen hastia. Bai? Bai. Zen izaldu bezala. Ruina da, lorka bezala. Ba, ez da, lehenengo murallie zeakue. La muralla de Berlín. Berlineko muralli ez, muru eguan. Muro de Berlin bezala, pusketaka saltzen. Bala, xezen, harria bola hemen, Txak. Horrek hor pixo hondi jak, Saltzean bat, Zematik jarriko jau, harria? Zematik igutzen zu, zematik. Jakinda lehenoko... Pixura da. Horena, pixure, Pixure. Jakinda lehenoko kioskoku da, Pixure. Bai. Jakinda dala... Bueno, el año... Ez dugu hartu hortiken. Jakiteko dala, Paseo de la Famako pusketa betxela da, hau. Bai. Pixaten utziko aldi guzu. Bai. Bai. Txak, igual puskengo, pixue. Iragana eta oraina bat. Olako lema bakarri da, triunfamos. Bueno, bakizute, orduan erosi gure kioskuen maketak, eta baita kiosku zarran harripusketak. Prezio kalidad, bestela, plazi, daun bezala lagako dugu. Ez zatela ya, plazi bukauta zeokela ya. Zalde ikusten. Ja. Ignacio? Ignacio, iraileako beste zoze berrilla inventado, ¿verdad? Bukaeratako? Bukaz da txollu, Porque Agustur ez da bidoi. Ez da bidoi. Ba, kasillo da, Oporrak antzeiko. Veranito! Ba, ikusten izte gualditzen hemen, beti bezala. Bueno, mentxo guetzea, gure inontako bideu, irailin bueltako geha. Eskolara itzulia. Oindiken temi oindik ez dago, klaru. Baina, ikusiko dut septiembrien, oin bakaziko. Bai, gaio. Akordau, zanina zilotan tomori honi bala, Uztarriako tomori. Eta Uztarriako tomolan, sari potolu eken goie. Así que ataldu. Potolu eta pizutzuek, batikoak. Ondo pasau zainatioek, eta gora marea arroxa. Ondo pasau, gora marea arroxa. Disfrutau plaza berrile. Eta beste gabe, iraili bueltatzea.